guztioi eta eskerrik asko gure deialdira hurbiltzeagatik. Beraz, geltoki zahar batetik, bidaiarien egungo beharretara egokitu den eta herriaren bihotzera 100 metro inguru gerturatuko den eraikin batera igaroko gara. Geltokia bera, bere arkitekturarekin, trenbidearen eta katenariaren gainean egongo da. Gainera, errepidearen gainetik sortuko dugun igarobideari esker Usurbilgo barne mugikortasuna erraztuko dugu. Usurbilgo hiritarrei eskaintzen diegun zerbitzua hobetuko dugu geltoki modernoago batekin. Segurtasuna hobetzen dugu. 3 trenbide pasagune kenduz. Geltokiaren barneko eta kanpoko irisgarritasuna hobetzen dugu. Herri gunearen eta geltokiaren arteko lotura hobetuko dugu. Eta maiztasunak eta bidaia denborak hobetuko ditugu, hasi berri ditugun, Aginagako mosketako lanak amaitzen ditugunean.